Kaixo, Koldo. Kaixo. Zemoruz. Oso ondo, hemen gustora, etxean bezala, ne? Bai, nire oso pozik etorri zehalako. Ni baita ere oso pozik, hemen zurekin egoteaz. Konoso bet abeslaria okerez banago eta gitarra jolea, Bai, oso aspalditik hasi nintzen ja, oso gaztetatik, hortan, eta hemen jarraitzen dugu, oraindik. Nolatan hasi zinen mundu honetan edo. Ba, bueno, nik oso txikitatik izan dut harremana oso zuzena musikarekin, ez? Ikastolan, ja, 6 urtekin hasi nintzen solfeoan da txistuarekin, eskusoinuarekin eta ba genuen baita ere talde txiki bat txistuarekin eta eskusoinuekin eta hots ezberdinekin, da horrelako gauzekin. Eta orduan txikitatik beti gustatu izan zain musika. Eta gero ja 14 urte nituela, mairu 14 urte nituela, nera nahiak erosi zuen bajo elektriko bat. Eta bueno, etxera ekarri zuen eta ja egun guztia pasatzen nuen bajoarekin hor da bera, jo, eta ia hor hasi ginen lehenengo Euripean suarekin, da bueno, ja hor ja hasi nintzen jotzen eta ja, eta hemen jarraitzen dut oraindik. Gainera, bajoa polita da ez jotzeko eta. Bai, niri egia esan bajoa asko gustatzen zait, pila bat gustatzen zait. Bueno, eta ni berez, orain taldean gitarra jotzen dut, baina ni bajularia naiz berez, bai. Zer izan zen zure lehenengo taldea? Ba, nire lehenengo taldea izan zen Euripean sua egin genuen. Eta berarekin, bueno, atea genuen maketatxo bat, nire lehenengo maketa, atea genuena, eta arrakasta desente izan zuen inguruan, da horrekin hasi ginen ja, bueno, saltxan eta kontzertu desente egin genituen, iparraldera jo ginen, Azpeitira, Zaginora, bueno, Tolosara, inguruko herrietara, eta horrela, eta bueno, horra hasi zen nire martxa. Eta publikoa entregatuta suposatzen dut ez. Ba, bueno, denetarik izaten genuen, hasi berriak ginen, oso hasi berriak, eta bai, batzutan bai, bueno, talde guretzako garai hartan mirensten genituen talde desenterekin jo genuen, ez? Eta guretzako hori izan, jo, Kriston subidoia. Badaukazu hola anekdotaren bat edo. Jo, abida, Euripean suarekin pentsatu hasi ginen 14 urtekin, eta gure lehenengo kontzertutara, ni gogoratzen naiz amezketara jo ginela, behin, eta oraindik 16-17 urte genituen, eta noski ez genuen gidatzeko baimenik. Eta jo ginen gurasoekin kontzertura, gaztetxera, eta bueno, gaztetxean egon ginen, gu jotzen ari ginela, gure gurasoak juntziran afaltzera norabaitea, hori inguruan, amezketan, eta momentu batean igo ziren nire ama eta gitar jolarian ama gaztetxera, bueno, bagoazen ikustera, eta lehenengo pisu batean zegoen, kontzertuen gela edo, eta gazte bat lehiotik pixaiten, jende guztia mozkorra. Eta esan omen zioten, oie, esto no se lo agarra el jubilao y tal. Esan omen zioten nire amari eta ari. Eta garai hartuko anekdota hori gogorazten dugu eta kiston farrak botatzen ditugu ez. Hortaz gogoratzen. Horain, zer taldetan zaude? Ba, orain nago Niña Coyote eta Chico Tornado, deitzen zudan taldean. Orain gure laugarren diskoa grabatu dugu oraintxe. Oraindik kaleratu gabe dago, kaleratuko dugu martxoaren hasieran. Oraintxe etorri gara baita ere, ongea Mexikon da estatu batuetan biratxo bat egiten. Eta bueno, gauza ezberdinak egiten, bideoklip berriak grabatzen, eta bueno, horrelako gauzak. Eta hortan gabiltza, azkeneko 5 urtetan horrekin nabil jota fuego. Egin dugu kontzertu 200
ibiltzen bat egin. 250 kontzertu inguru egin ditugu. Ez gara gelditu, egon geha Japonen, egon geha Txilen, egon geha Mexikon 3 aldiz, Estatu Batuetan beste 3, egon geha Rusian, Europan zehar ibili geha, Espainian baita ere, Espainia guztia zehar dugu, Kanariar irletan egon geha, Euskal Herrian gora eta bera, gaztetxetan, festetan, ez gara gelditu. Eta bidaia horiek zuentzat mundialak izango ja. Bai, egia esan kriston esperientzia izaten dira bira horiek, ez? Baita ere, talde asko elikatzen dute, ez? Esan dezagun. Baita ere, gure lekutik ateratzea pixka bat, eta agian jendeak etzaiko hainbeste ezagutzen, jendeak etzako baita ere talde berria da, han ere esan, ez? Eta bueno, esperientzia oso polita izaten da. Lago, eta kasu horretak beraientzat talde berriak izan da, nola agertzen zaituzte? Egia esan oso ondo, eta gaina, kontutan izan da euskeraz egiten dugula ere, ez? Eta jendeari, sortarazten dio zakit, horrelako interesa baita ere, ez dugula ingelesez kantatzen, edo ez dugula gazteleraz kantatzen. Eta harrera oso nahi izaten da, normalean. Eta ia, hontan azkeneko hontan da 3. aldia egoten gehan bertan, eta ja jendeak ezagutzen gaitu aurreko alditatek, eta badijoa pixanaka, goaz jendea egiten pixanaka handik, eta oso ondo. Eta ze plan dakazute 2019 urte honetakako? Plana da egurra matea. Gelditu da ibiltzea. Oso nuen zan da. Bai, martxoan hasiko gera, eta plana da jo, ibiltzea hanta hemen, da leku guztitan. Hori da plana. Gomendatuko dira kontzertu batean. Noski, nahi duzunean. Bai, badaukagu, hemendik gertu, Intxaurrondoko kulturetxean jotzen dugu. Egun hortarako nahi badezu. Ondo dago, gonbidatua zaude, baina guztiz. Noski baietz. Kolo, zutenik ondo itxorakiko sorpresa bat prestatu dugula gure ikusleen zatez. Bai, sorpresa eder bat. Baina hori prestatzeko minutu pare bat behar ditugu. Horretarako ez diegu pantalla beltzean utzeko ikusiko dugu zure abestitxo bat zehatzagoak izateko non dira abestia abesten. Oso ondo. Ikusira. Aupa. Jozu berdinean eraikitut arropak Zebradun gatzaketan tirotoaz Joango naiz kalera Aurpegi horrekin begirauta Zuen etorkizun latza Kara jaioak gara Zuen oiuak Ez dira mendik entzuten
zuen txaloak ez dira mendik entzuten. Non dira, ez dira mendik entzuten. Non dira, ez dira mendik entzuten. Non dira. Ezin da entzuten, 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 eskerrik asko, beste bat arte, mila esker. Volia lagartean aurkitzen da lagetxe bat. Hauean umetxe bat lagetxe bat begira. Loberak esaten dio umetxe aizpenazetu. Jaionez libezateko da ez dudik egoteko. Logetxoak ikusik, lobea ez bizirik. Haraitzak denunenikio, bizi berri batena, orduan emango baitu, indaga eta tekena. Orduan emango baitu, lugagita kultura. Kristona, ederra, haupa, Eugeni, oso ona. Oso joitezu. Eskerrik asko, eta zuk oso ondo kantatzen duzu ere. Haupa, Bueno, oso ondo. mila esko, entontzea batzuk. Mila esker zuri, Eugeni, gonbitearen gatik, Eskerrik asko. Esango diegu agur bat gure ikuslei. Noski baietz. Agur! Agur! Beste bat arte.